kasku monitizkuen. Nik zesti beti duken neurie. Zestie, beti neurie. Hori bai, zainun, bono, askontu, inoak ez da izela begitu behin. Ni zestak beti zinaz, nahi gozu maniatiko. Nok egiten zuzen, edo non erostezen duzen, edo? Hasi eran markinen. Lehenengo zestik Gerniken. Gerniko... Hori egiteke multzune? Bai, lehenengo zesti hasi. Gero alurren guztain, non izango zen. Baina gero markinen egin, zestero bat, politxe esatetzen, politxe, familiuken eta bestie, eta haritxea zazeritzen. Dare gazo nintzen egin biturtin. Hasi arte, motrikoko egurbide, hori zan, motrikon behu zan, bat baino gehiago, hori egurbide eta andonek. Horrezin, historiko. Antxineko lehenengoko pelotarazeri niko zestak. Da, horrekin hasi nintzeni, andonek egin zesta batzuk, baina egurbideaz hasi nintzeni, egurbideaz gatu nintzeni. Bueno, egurbide haike zesteru, haren seme bateaz. Haren seme bat hasi zanin, bera haikelako zet perfekzionistie, Andresek zestak egin zitun, da ni haritxa gatu nintzen. Osea, eta bost bat urtin, Andresek hartzea egon nintzen. Motikotako zestak eta gero erabiltzen zen duzenak, ezin tamainu bereko izan? Bai. Behin 15 urtera ezkero, ja modelue, zestue, bardine. Bera arotik takora. Gero, zeu estilu eta ingerra hartu ez da hori, gero zaietzak, fondu ez aldeziakona, kendu, edo ipini, edo hori, noberan estilora eta hubiozu. Pelotio beto gatzeko, besti gatzeko, ondo zau zenin, salida gehitxua biozu, zau zenik egurreaz. Gero edo minik ezula hemen, edo, japotxoa defensibara jogatu biozu nin, zesta sartxua oso beto. Eutzik, da hori, azkar, hori, bera bizitzik erakustetzen. Gogando kasu zenba kostu datzun lehenengoa? Edo orduan zenbatean bizen gitxi gura bera zestak? Lehenengo zestie, deket gogun 650 peseta izan zen. Da gero zestuk, ni maniatiko izinaz, holantzi gauza. Baina, zesta bat, ondo euki, edo ez euki, joko erdizi baino gehiago izango dugu.